Arratsaldeon. 175.000 lagun. Hori izan da gaur Donosti, Bilbo eta Gasteiz eskuzesku batu dituen jende kopurua. Erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazioetan gaurkoa mugarri izatean nahi zuen gure esku dagok eta jendetza horrek lotu ditu ibilbideko 202 kilometroak. Batzuetan, zapion laguntzarekin eta beste bain bat kilometrotan, bizpairu hilara osatuta. Herritarrek 11 aterdietarako zeukaten hitzordua, eguerdirako katea osatzeko eta amaieran mezu bat irakurri dute. Jone Amonarrizek eta Angelo Jarbidek irakurri dute gure esku dagoren mezua eta gaurkoaren ostean Euskal Herrian ziklo berri bat abian dela nabarmendu dute. Bai, halaxe da. Datorren urtean erabakitzeko bidean urrats erabakigarriak egiteko helburua du gure esku dagok. Bizikidetzaren, burujabetzaren eta erabakiaren aro berria hasi dela aldarrikatu du. Eusko Legebiltzarrera eraman dute herritarren ituna 2019 arrazoien bilduma. Datorren urtean pauso erabakigarriak eman daitezen. Hilabeteetan, herriz herri egindako lanketa parte hartzaile eta zabalaren emaitza da. Gaur Gasteizera eraman dute eta laster Nafarroako parlamentura eramatea da asmoa. Alegina areagotzeko unea heldu dela iritzi dio gure esku dagok. Elkarlanaren bidetik eta aurre iritzirik gabe bide horretan sakonduz. Horregatik, lan esparruak zabaldu eta sakontzeari ekingo dio. Uste baitu, estatus politikoaz erabakitzeko eskubidea gauzatzeko formula denon artean adostasun zabalak eraikiz, bilatu, eztabaidatu eta hitzartu behar dela modu librean eta demokratikoan. Urte hauetan, behin eta berriro erakutsi dugu elkarlanaren bideak aurrera pausoak ematea ahalbidetzen duela. Eta ziur gaude, orain arteko ibilbidearen jarraipena dela erabakira eramango gaituena. Estatus politikoaren inguruko gogoeta abiatuta dago gure lurraldeetan, tokian tokiko berezitasunekin. Esparru ezberdinetatik lan handia egiten ari da norabide horretan. Ahalegina areagotzeko unea da, elkarlanaren bidetik aurre iritzirik gabe eta elkarbizitzan sakonduz. Horregatik, elkarlan esparruak zabaldu eta sakontzeari ekingo dio gure esku dagok. Herri honetako eragile sozial, politiko eta kulturalekin eta gure erakundeekin batera egin nahi dugulako erabakirako bidea. Uste baitugu, estatus politikoaz erabakitzeko eskubidea gauzatzeko formula denon artean adostasun zabalak eraikiz, bilatu, eztabaidatu eta adostu behar dugula, modu librean eta demokratikoan. Gaur argi geratu da, gero eta gehiago direla herri burujabe bat nahi duten herritar ahaldunduak eta lanean jarraituko dute etorkizuna erabaki arte, jende zoriontsua libre izan arte. Bidea hasi da. Bidean askotariko herritarrak elkartu dira. Pentsiodunak, mugimendu feminista, sindikatuak, EAJ, EH Bildu eta Alduko ordezkariak eta elkartasun kilometroak ere izan dira. 122. esaterako, Bilbo erdialdean, Kataluniako eragile politiko eta sozial ugarik hartu dute parte. Kataluniako herriari eta preso politiko eta erbesteratuei elkartasuna adierazi diete 122. kilometroan. Besteak beste, Elisenda Paluzzi, ANC Biltzar Nazional Katalaneko presidentea eta Ignasi Termes Omnium Kulturalekoa izan dira horien guztien ordezkariak. Paluzzik nabarmendu du euskal herritarrek eta katalanek bat egin beharra dutela erabakitzeko eskubidea lor dezaten. 122. kilometroan egon direnek zapida horia eraman dute Kataluniako preso politikoen eta erbesteratuen alde. Ehunda 183. berriz, Altsasuko auzian zigortutako 8 gazteak izan dituzte gogoan. Ekainaren batean, Espainiako Auzitegi Nazionalak 9 eta 13 urte arteko zigorrak ezarri zizkien, 7 auzipeturi, 2016 urriaren 15 goizaldean Altsasuko taberna batean izandako liskarren harira. Oraintxe, preso daude 7 horiek. Berriako kazetariak Bilbon, Donostin eta Gasteizen izan dira, eta hona hemen hiriburuetatik Gotzone Hermosillak, Eneko Itxasnaolak eta Edurne Begiristainek egindako euren ekarpena. Arratsaldeon, hementxe hasi da zakatea, Donostia, udaletxe atzea, eta gero hor puentea, Bilbarrena, Gasteizera nio iritsia, 101.9 km. Eta hementxe Paulo Muñoak eman dio hasiera, gure esku dagoen urteetan lanean dabil eta lehen ikastola munduan eta euskara galde eta horre badauka ibilbide oparo bat. Eta hementxe eman dio hasiera, sirena jo dute eta gero herritarren ituna
altxatu du eta eskuzesku hor jonda herritarron itun hori. Bat irakurtzen hasi da eta esan diote, benga, aurrera pasatzeko. Hementxe egonda ere Gabriel Urpian, Ezkerrako zera diputatua eta Paulo Muñoarekin hor egonda izketan eta entzun diogunez behintzat Urpian izan da ez dutela askorik espero Sánchezen gobernuarekin, azken batean erregimena usteko ez duelakoan balio. Eta hor barna ibili gara pixkate gizakatea ikusten, jende asko eguraldi ona, jendea krema emanda ere bai, duela la urte bezala. Eta berez ere ba, bukaera eman diote hor ba, sirena hotzarekin. Donosti partea meintzat eta beste dunetan ere ikusi ahal izan dugunez, jende asko, askotariko jendea gazteak eta zarrak, eta zarren artean, zarrak deitzerik baldin badagoentzat, pensionistak. Eta mezu bat eman dute, sistema propioa nahi dutela, hemen hartzeko erabakiak. Azken batean hori jasotzen du, erabakitzeko eskubidearen aldeko gizakete honek, Euskal Herritarrek hartzea euren erabakiak. Donostian, hauxe izan da, ametxe hasi da, eta Gasteizen bukatu da Eusko Legebiltzarraren aurrean. Aurtengo gizakatearen berezitasunetako bat zen hainbat hiributetatik pasatzen zala, Donostiatik abiatu eta Gasteizerainako bidean Bilbotik pasatzen zen. Aurreko gizakatea, gogora dezagun, Iruñatik abiatu zala, baina kilometro asko eta asko ba, errepidetan, mendian edo jende gutxi bizidan lekuetatik igarotzen ziren. Aurtengo apostuetako bat zen hiriburuetan ere ba, eragina izatea gizakateak eta Bilbon behintzat esan dezakegu ba, bete-betean asmatu dutela. Bilboko kilometroetan jende asko ikusi dugu, ez bakarrik gizakatean parte hartzen, eskuetatik edo zapietatik oratuta, baizik eta inguruan ere ba, jende asko ikusi dugu, begira, galdezka eta animoak ematen. Bilboko tramoak interesgune batzuk izan ditu, horietako bat dudarik gabe plaza eliptikoa izan da, han egin delako Kataluniarekin elkartasun kilometroa, Kataluniako ordezkari ugari ikusi ditugu han, besteak beste ba, han egon dira Mireia Boia, kupekoa, Elizenda Paluzie, ANZ-ko presidentea, Ignasi Termes, Omnium Kulturaleko kidea, eta Aurora Madaula Junts Pertsiko diputatua. Beste interesgune bat plaza zirkularrean egon da, han izan da Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, eta arekin batera Eusko Alderdi Jeltzaleko burukide ugari, besteak beste ba, Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, eta Itxaso Atutxa Bizkaiburu Batzarreko presidentea ikusi ditugu, haiekin batera esan dugun moduan Eusko Alderdi Jeltzaleko beste kide eta hautetxi eta buruzagi ugari, eta gainerako kilometroetan, ba, lehen esan dakoa, jende asko, giro ona, eta beraz esan dezakegu, helburua beteta. Koloretsua, jendetsua eta alaia izan da Gasteizko gizakatea, bertan egin dira azken kilometroak eta arrakastatsuak izan dira oso. Jai giroan egin dute, eguzkipean gainera, eta berezia izan da eta hunkigarria. Azken kilometroa gainera, herritarron ituna izan da protagonista. Herritarron ituna eskuz-esku pasatu dute, gizakatean parte hartzen ari zirenak. Eta herritarron itun hori utzi dute gero eskologi biltzarrean. Azken mezua eman dute Gasteizko gizakatearen azken kilometroan. Gizakatearen garrantzia nabarmendu dute Jone Amonarrizek eta Angelo Jarbidek. Eta aipatu dute ziklo berri baten hasiera abian dela Euskal Herrian. Eta Gasteizen egin duten gizakatea arrakastatsua izan dela, Euskal Herri guztian izan den bezala, eta datorren urtean erabakitzeko asmoa gauzatzeko helburua duela gure esku dago. Bost urteko bidea egin du gure esku dagok, helburu bakarrarekin erabakitzea. Eta bost urteotan geldialdirik gabeko bidea egin du, herritarrak aktibatuz eta kultura politiko berria sortzen ari da erabakitzeko eskubidearen alde. Datorren urtean ditu orain helburua jarrita, herritarren itunean, etorkizunean erabakitzeko eskubidea gauzatu dadin.
Lanean jartzeko ordua da orain, eta lan horren emaitzak kontatzeko izango baituzu hemen, Berria Telebistan. Bien bitartean, ongi izan eta hurrengo arte.